Bueno, arratsaldeon guztioi eta ongi etorri gaurko saio honetara. Leirek azaldu du pixka bat nondik eta nora elkartu garen gaur hemen, baina nik pixka bat hobeto azalduko dizuet, edo sakonago behintzat zer dan gaur hemen egingo duguna. Aitziber Garmendia eta Garbiñe Larrea ditugu gaur hemen gurekin, eta gaurkoan depresioaz eta suizidioaz hitz egingo digute bi emakume hauek. Eskerrik asko hona etortzeagatik, gure gonbidapenari baiezko emateagatik. Jakin badakigulako zuentzako sekulako ahalegina eskatzen duela hemen egoteak. Eta jakin badakigu guztiok depresioarena, suizidioarena errealitate bat direla, egunez egun gertatzen diren gauzak direla hauek, baina urteetan zehar isiltasuna izan da gai hauen bueltan edatu den oihartzuna, eta nolabait horri buelta emateko etorri dira gaur Aitziber eta Garbiñe gure artera. Ziur asko zuetako gehienok ezagutuko dituzue gaurko bi hizlariak, baina aurkezpen txiki bana egingo dut gaian gehiago kokatze aldera. Aitziber Zaldiben jaiotakoa da, eta aktorea eta umoregilea. Eta antzerkian eta telegistan egin duen ibilbideagatik Euskal Herri guztian ezaguna. Garbiñe Larrea berriz Urnietakoa dugu berez, baina Azpeitian bizi da azken urteotan. Naturopata eta iridiologoa da bera ogibidez, eta duela gutxi sekulako arrakasta izan duen liburu bat kaleratu du, Sendabelarrek dakitena izenekoa, eta bertan gu guztiontzako baliagarria diren hainbat aholku bildu ditu. Hauxe da gutxi gora bera, interneten begiratzen baldin baduzue beraien bizitzetaz aurkituko duzuena, baina bada beste gauza bat agian ainagerian aurkituko ez duguna, baina beraien bizitzak asko markatu dituena, eta hori da bien bizitzetan oso presente dagoela suizidioaren gaia. Beren bizitzako uneren batean, biei tokatu zaie, une horretan bikotekide zutena bere buruaz beste eginda galtzea, eta gaur ausartu dira gai honen bueltan dagoen isiltasun hori apurtu eta beren bizipenak gure aurrean azaltzera. Eskerrik asko berriz ere. Eta, behin gauza hauek esan da, galderen txandari ekingo diogu, mesedez uneren batean badakigu delikatua direla gauza hauek, zerbait molestatzen badizue, uneren batean gelditza behar baduzue, esan lasai mesedez. Eta, gu guztioi eman ohi dizkigu bizitzak kolpelatzak, erabatekoak, naiz bestekoak, baina zuei tokatu zaizue nolabait bizitza honetan imagina dezakegun kolperik latzenetako bati aurre egin beharra, inguruko baten suizidioari aurre egin beharra hain zuzen ere. Zuen antzeko egoeran egon den jendearekin egotea tokatu zait, eta horietako askok nahiago dute gai honetaz ez hitz egitea, zaila delako eta asko dagoelako gai honen bueltan. Zuek beldur guztiei aurre egin eta gai honetaz hitz egitera ausartu zarete gu guztion aurrean. Zergatik eman duzue pausoa? Asko kostatu zait, egia esan, arratsalde on danoi, lehenik eta behin, zepozan baten duen hau beteta ikusteak, ez? Nola baiteko oihartzuna edo izaten ari dela ikusten da, eta ikaragarri pozgarria da. Nire kasuan, nahi asko kostatu zait, 14 urte pasa ditut, ez erabat isilik, baina, bai nola bait errealitatea makilatuz edo. Kontra neukan aldea, zen, nire lanbidearen publikotasuna, eta horrek nola baita asko beldurtzen ninduen, eta asko, beti izan naiz intimitatea gordetzearen oso aldekoa, edo errezelo handiakin zaindu izan dut hori, baina aldi berean kontatzeko pausua ematera bultzatu ninduena ere hori izan zen. Publikotasun hori erabiltzeko ez dakit, erantzukizuna edo nola bai sentitzen nuen, ikusten ari nintzelako zenbat kasu gertatzen ari zian, zenbat kasu ezkutatzen ari zian batez ere, eta osasun mentalari dagokionean ze entzungo gorrak gean gaiarekiko. Haserretu nintzen nire buruarekin, garai batean, eta esan hau dena askatu behar da, hau dena kontatu behar da, eta pertsona bakar bati laguntzen baldin badio, ongi etorria izango da. Lehenengo pausuetako bat Agustin Arkizia eta Ebak eman ziaten, Biziraun elkartetik, gonbidatu ninduten, gaia hitz egitera, aurretik nik ere zerbait esana nuelako, sare sozialetan ere alako beharra sentitu nuelako kontatzeko, sare sozialak beste gezurra handi bat dialako, eta horrekin ere haserretutan negolako. Orduan, 14 urte horiek igual izan dira ausardia hori biltzeko behar nuen denbora, ez?
enaiz damutzen berandu kako txartean esango dut kontatua izanagatik, baina bai egia da kontatu nuen bestei laguntzeko intentzioarekin, eta konturatu nintzen zenbat lagundu nintzen nire buruari hori askatzean. Orduan, iruditzen zait gai hontan hitz egitea oso garrantzitsua dela, eta batez ere entzutea oso garrantzitsua dela, entzuten jakitea. Lehen justu onaigo aurretik eginen komentatzen ez, ez dago beti zerbait esan beharrik entzun eta kitxo. Orduan, bai, ez dakit galderari erantzun dioten, igual pixkan nahistu naiz, baina, bai, hortik abitu zen nire aldetik. Bueno, nire kasuan, badirudi nola berriagoa dan, zailagoa dela hitz egitea ez, eta ikusten dut ez dela horrela ez. Badala min bat, nahiz eta denbora pasa horregongo dana, eta, nik oso garbi neukan lagundu intzidan, Itzber telebistan ikusi izanak ez. Ikusi nuen egun hartan zirrara sortu zidan, eta gero, Iñaki Ilondorenean, horrengo orduetan ikusten nuen, behin da berriz, elkarrizketa hura etortzen zitzaidan da ikusi nuen. Eta gero, zuen proposamen eritxe izanean, pentsatu nuen, hemen errexena da ez ez esatea, lehenengo erantzuna zan ez ez, favorez, horreaz jun, bi ahots bezala ez, eta pauso bat, ez bi pauso bat zerain, eta baina esan nuen ez. Hemen gauzai gogorrena ez da hau, gauzai gogorrena da, zu maitea zu pertsonan suizidioa ikustea. Hortik aurrera ja gauzak ez dira gogorrak ez, hemen gaizki pasatzen da, ni gaur tripak oso nahaztuta duzkat, baina gauza txarren eskalan, hau ez da txarrenetakoa ez. Eta, ni ondara bultzatu nahu, batez ere, zenbateño eskutatzen den depresioak ez. Eta batez ere depresioak suiziora eramaten baldin badu hori tabu, sekulako tabua da. Iñakik eskutatu inberri izatezun, ze gaizki zeon ez. Bere erabakia hori izan zen, niretzat gogorra zen hori mantentzia, bere onduan errespetatzea erabaki hori. Eta, sumatu bet, aste hauetan, jende askok eskakizun bat bezala esplikaia zuzeatik, ez? Beak ematezun irudi bat, itxura bat, ni nekatu nahi zentzuten zenbatek esan diaten, baina ondo ikusten nun, izu barkau, 5 minutu dut mazinean behakin ez dakizu nola daun pertsona hori, Osea, ez dakizue, harreman azaleko batian pertsona batekin egon da, etxeagundan eharriten du, ez dakizue nola daun. Orduan, tabu maila diferentea daude, denak batuta ikaragarria gorau. Orduan, pentsatu nun ze galdurik ez neukala, eta gauza batzuk bere gordinean esan beharra zegoela. Eta, gero laguntzait intza izatea moderatzaileak, nik kariñoa dio nesko honi, eta lasaitasuna transmititzait, orduan, esan ziotenean intza elusten dugu moderatuko, pentsatu nun, ongo naiz. Horire, garrantzitsua da zeinen aurrean, zeinen aurrean irikitzen zein dan aditzailea, nik konturatu naiz, ze espazioetan zauden da zeinekin, gauza batzuk esango ditu dela eta beste batzuk ez. Orduan, hau, espazio segurua bada. Ni ere oso gustora egoten nahi zurekin Garbiñe, eta eskerrik asko, etortzagatik benetan. Behin hau esan da datuak jarriko ditut mai gainean, ideia bat egite aldera. Gerran baino jende gehiago hiltzen da bere buruaz beste eginda, autoistripuetan baino gehiago. Araba, Bizkai eta Gipuzkoan, 2 egunetik behin hiltzen du bere buruan norbaitek, eta mundu osoan 800.000 lagunetik gora hiltzen dira suizidio bidez urtean. Hauek dira kontabilizatzen diren kopuruak, izan ere adituek esaten dute, askotan ez dela jakiten pertsona bat ez dela erraza asmatzea bere burua hilote duen, autoistripuzi hilote den, trenak harrapatu ote duen, hor badago galtzen den kopuruan nolabait. Beraz, datuak hain gordinak, hain kopuruak hain handiak izan da ere, Garbiñek eta Aitziberrek aipatu duten moduan gauza honetaz ez da hitz egiten. Zergatik kostatzen zaigu hainbeste minaz hitz egitea? Ez da atsegina, tetzaigu gustatzen. Ez dakit, lehen aipatzen genuen, ez? Norbait negarrez ikusten baldin badegu, intolerantea gea asko eta asko. Jutegea lehen bailen isiltzea, eta ez umeetan bakarrik. Berehala moztutzen da negarroi, ez? Ni egun hauetan asko aserratu naiz, gaizkin hau momentuan, lehen bailen konsolau eta lehen bailen besarka bat eman, da hori moztu nahi izan dian jendea egun dalako. Orduan, badirudi frakaso badala, eta hemen emozioak paleta zabal badia, kolore guztitakoak daude, eta batzutan oso gaizki zaude, triste zaude, eta hori ez da popularra. Tola zaudenean, emateu etxean egotea dela aukera bakarra, eta ezin dazula lagun artean ere lasai egon, ez? Eta gero, emateu dagoela positibidade toksiko bat, nahi oso toksikoa itezai, jendeak zaten ikusiko zu, ondatizio zeona ateako zu, hau honeako da, hau azkundeako da.
bai, Orduan zuri opaizut hori gertatzi ez, hain hona bada, eske ze iza esaten. Katilu bat oparitzea izu eta katilu batek ja lelo positibo bat daka, nila ezin de pakean ego saldu, ja katiluak mezuak emateizkit positiboak. Eta bizitza hau ez da konpresa anuntzio bat, konpresa anuntzioetako tufilo hori dago, eta ezin dezu egon gaizki, ez da onartzen, eta zesanik ez ja gaixo bat zaude. Bueno, ez da min fisikoan prestigiorik ez dauka, min fisikoakin askoz ulerkorragoa gea, denok euki du maila handiago txikio batian. Baina hau, lehenengo sentimenduetan ukazio bat dago. Nik inakeri suizioa ikusi dut, baina bi depresio ere bai. Eta lehenengo depresioan, harrigarria zen, jendea iritzizan esatea ikesageratu itek. Beak kontazidatzizun, desantzun. Eta beak benetan laguntza behartzun garaian, gertuko jendea esan da, ez hola eozemo tabernan, aurrez aurre, zainduz ez, eta jendearen antzuna izatea olako decepcionantia, ez? Olako txarra. Eta gero, beak esan azun, zu gaizki zaudenean, ez zaitu inork behar, hori ala da. Orduan, laguna galtze zitun. Eta hortatik, laguna galtze hortatik, etortzen da gerora beste depresio bat, eta beak isilduen berra, eta ezkutatu berra, eta jende ezin esana. Hor berriz bakardade bildur badaulako, ez? Hemen xabar lertxun deontzanean, galera intzioten, den joan sorregiri, ea lagunak galtzeko bildur altzun, ez? Nik ezin izanun besoik altxa, ez neukan indarrik momentu hortan, baina barruan sentiu nun, klaro laguna galtze dituzula. Behatzak sobratzaia, lagunek bizkarren bate izue. Eta zuk laguntza zenitunak, orduan hori daukazun ja min horri beste bat gehitzia da. Noski, konpartamentu danak ulertzeitu nik, Noski ez gaudela prest eta saio hauek hortako balio beharko lukete. Hain motzak baldin bagea, besteen min hori ezin badegu jasan, ezin baldin badegu egon ondoan lasai, ez bakigu entzuten. Nik ez dena inorka holku bat ematea, ez dena izatea animo ere, ez, egon isilik eta haitu. Orduan, bera, beako eskatzen zunez. Hemen hau, eta heldu eskutik eta besteik ez. Baina zaila da. Eta, medikazioa beste gai bada, hori ere gehiago izkutatzen dagoen, eta gero kuriosua da, hau gertatzen denean, pribatutik zenba jendek idazte izun, nila nekatua naho, zema mezu iriste zaizkiden alde guztitatik, sare sozialetako pribatutatik, jendeak kontatze izkitzua, beste gauza esatezu, Jesus. Eta gero bere perfileko argazki ikustezu eta justu kontrakoa da realitatea, orduan ezkutatu iten da. Eta iruditzen zaizen bat eta latzagoa eta txarragoa dan, gehiago eskutatu behar dagoela. Bai, iruditzen zait, positibismo hortan nire nazkatzen hasietan nago. Ez da, soportatzen, Mr. Wonderful, ez da soportatzen. Osea, ikasi ezagun baita ere gaizki egoten da, triste egoten, eta zatik sentimentu batzuk onartuak dira eta beste batzuk ez. Nik ez dakit zen irakurri nion, baina nunbait irakurri nun da badago esaldi bat nahi gauza asko ulertzeko balio izan ditena, eta da depresioa dauken batei edo ansiadea dauken bati esaten diozunen. Baina beira inguruan zenbat gauza onda dauzkezun. Dala esatea asmatiko bati, lasai, beira inguruan zenbat aire daukazun. Ez, konparaketa hori oso ona iruditu zitzaiten. Askotan, bai, klaro, asmatikoa danak badaki airea daukala inguruan, baina arnasatzen hartzeko gaitasuna edo jakitea falta zaio. Depresioa edo ansidadean kontuan berdin gertatzen da. Orduan, ez gaude, gizarte bezala ez gaude prestatuta ulertzeko horrek ze bide behar duen edo nola laundu deikeun edo eta besterik gabe nola ulertu behar deun egoera. Orduan, positibismo horrek askotan kalte handi eragiten do, ze badirudi zigortzen zaigula gaizki gaudela esatea. Nire lagun bateko handala gutxi baja hartu zon ansiadeagatik eta beste batek hartu zon ziatikagatik. Ikaragarria da ikustea jendeak nola reakzionatzen duen bajan nago ziatikagatik esatea edo eta bajan nago ansiadeagatik esatea. Jende klase berdinak, jende talde berdinak, orduan, jagure ingurukoekin ez bagea eroso sentitzen gai hau eta zitze egiten, imaginatu zer dan gizarte oso baten aurrean, orduan, hortik abitu beharko genuke igual. Bai, arrazoi oso duzuela uste dut. Horain aitzi berzuri egin egin izun galdera bat, izan ere, aipatu dugu lehen biokantzeko egoera bat bizi izan duzuela, zure kasuan urte batzuk pasatu dira gertaera hartatik eta Garbinek duela gutxi bizi izan du gauza bera. Zuk bizi izan dako hori urte hauetan
pilatu duzun esperientzia, bizi izandakoa, inguruan ikusitakoa, zer esango zenioke gaur hemen berari, gaur bera hemen dagoen egoeran? Ez errez, benetan. Iruditzen zait bakoitzak bere denborak ditula, bere beharrak dauzkela, eta nahi momentu hartan jende askok esan zizkiaten gauza asko, eta ansiedadea handia sortu ziaten. Ze jendeak esate ziten, lasai denborakin pasako zaizu, edo lasai handik gaztea zea aurkituko duzu beste pareja bat, eta denak hain desegokiak zian aholku guztiak, hainbeste min egiten ziten, enizuke ezer esango. Hartu zure denbora eta hartu benetan behar dezun bide hori, tempo hori, ze igual nik bizitakoak ez du zer ikusirik zuk bizitakoarekin, eta ez dau alde bat hobea bestea baino, enitzeke ausartuko ezer esatera. Ze nik benetan usten dut denborak ez dula ezer sendatzen, denbora hori ez badezu benetan erabiltzen sendatzeko. Nik daukaten sensazioa da, kontatzen edo hizketan hasi naizenetik askoz gehiago sendatzen jo naizela 14 urte hauetan, baino orduan denbora ez da ezer. Eske denbora benetan erabiltzen ez balin badezu hortarako ez da ezer. Sentitzet ez dauketa aholkurik zuretzat. Bueno, nik eskertza jot, Egun hauetan aholkuak eman dizkian jendiak ere baita kalte gehiago indialako baino. Eta atentzio eman dit, aholkuak ematen entusiasmo eta enfasi gehien jarriun jendia dela, egoera honetatik urrutiena da ona. Eta, bueno, nik idatzi nun hartan jarri nun, pozik nago jendea ize hartzea beltzen hasi naizelako. Hortan ogorrotzen hasi naiz, eta gomendatzea izuet, abildade hon bada, hori garatu inbar deguna, txoze desegokia itxezunean, tono igualen erantzutea, eta esatea juntzaitea ize hartzea, ez? Eta batzuk sogertukoak izan zian, ez? Lehengusina bat hasi zean esaten, Iñaki itzala hil, hortze holan erekin, beste plano batean, eta asarra binitzen, eta inion, ze plano? Favorez, bialdu nion, abitaingo kanposantuko geolokalizazioa esan nion, bira plano, ida maja. Hor da, ulertzen? Eta zugarrengo zulo, gizonakin, daumiekin, eta nik ez, gehiago. Orduan, nahi ez torri konsejoiekin, ez hitzein nahi bigarren pixutik, eta horrengo gunea esan zian barkau. Orduan, oso gertuko dadean beste neska bat ere, alargundu zan hau 27 urtekin, esan nion, miren, bira zegoera aigean bizitzen, oan biok ez, esan zian kontuz, nik ez dizut aholkuik emango. Eta esateanean norbetek ez dizut aholkuik emango, behai entzungo jot arreta gehiokin. Horkemen jende asko dago, gauza asko irakurritu, eta inditu sekulak formazioak, baina ez du bizi izan. Eta bizi izan dakotik jendeak itzeitezu kontuz, nik iruizeba alargun dauzkat, oain esan dizkiaten gauzik onenak, behaiek esan dizkiate, eta dia 10 letrako esaldik. Eta jazta, orduan ez da behar, egia esan ez da behar. Laguntza behar baldin badago, jungo gara laguntza profesionalan bila. Eta aipatu nahi nuen, eriotza guztiak izaten direla gogorrak inguruan tokatzen zaizkigunean, izan erabatekoak, alabestekoak, baina, suizidioaren gaiak badauka oraindik ere halako zama bat, edo ez norbaitek bere burua hiltzen duenean, ingurukoari gelditzen zaion zama hori, erruak hartzen duen pixu hori. Zuei galdetu nahi nizuen, nola atera, erantzunik ez duten zergatik galdera horien zurrunbilotik, nola egiten da hori? Ze zaila. Eske, klaro, nik beti pentsatu izan dut, gaizka kotxe istripu baten hil izan balitz, galeraren mina litzateke, baina ez galeraren mina gehi erruaren zama, ez? Askotan hori da, okerrena kudeatzen hori da. Mutilaguna galdunun, mutilaguna azkenen 8 urtean, 16 urtetik hasita lehenengo aldi asko betetzen dituzu pertsona horren onduan. Orduan, hori galdunun, baina eske gainera zan erruaren zama zergatik naiz konturatu, nola ez dut ikusi ze momentutan eman zizkidan hainbeste seinale eta nik enun horiek interpretatzen jakin. Hori dana kudeatzea eta oraindik ere bada askotan asaldatzen hauen mamu bat saiatu naiz edo ikasiet pixka bat nire burua barkatzen, ulertzen, ez dakit oso ondo nola esan, baina bada epai bat oso bortitza. Azken finean, kanpotik entzuten dezunak ere, bai mina iten izu, baina zure buruaren epaile zeanean hortik ies egingo don inorrez dago. Ze zure burua zurekin dago gau eta egun.
eta nahi hortik ies egitea oso zaila egiten zitzaidan. Azken aldi honetan egia da oreka bat aurkitzen nahi naizela, eta oso zoriontsu nago horregatik nolabait nire lekua edo nire txokoa aurkitu detelako eta nire minarentzat beste txoko bat aurkitu detelako. Hori ere bada norbere burua ordenatzearen parte bat. Baina errua hor dago eta gizartea hor dago gaina galderak egiteko, nik neonek erantzuten ez nekien galderak egiteko. Baina zeatik, baina hasi ondo zeundeten ez, baina eta esatezu, ja, zu egiten nahi zen galdera guztiak nik nire buruari itxizkiot. Lasai, nik ere galdera horiek buruan bueltaka da bizkiteta. Baina ez dakizu, azteko nora erantzun, nik inbidia handia sentitzen dut zu heldutasun hortan ikuste zaitu danean, ez? Jendea ize hartzea bialtzeko heldutasun horrekin. Gustatuko litzaidaken nahi hori uki izana. Enitun herramienta horiek enun jakin nola kudeatu hori dena eta lortu nuna izan zen justu kontrakoa. Kokiltzea, nolabait errealitatetik ies egin behar izatea eta jendeak egitizkidan galdera horiek nire buruarentzat pai gisa erabiltzea. Orduan, eskerrak nik hartu nun bidea ez dan bide bakarra eta beste bide batzuk badauden. Horrek poza ematen ditegi esan. Bueno, nik maixu handi bat eukiet, Behai berdintzion zeinekin asarrau, esan dartzitunak esate zitun, Eta ni ondoan sufritzen egoten itzan, ari daba esaten oain ere, eta bueno, bira, adibide bajarriko izut nik gauez hortzak ez dutzen ditun, eta zerula badakat, baina kildaenetik ezer behar. Eta da, etorri gala esate ditu delako gauzak. Orduan, aurrokan batek esan zian, ze mauz, ondo? Zesan nion, ze, ondo? Ondo ize hostia dator. Jartzaiazu bandejan, ondo esan behar dizut? Ondo bana tarteka. Orduan, nahi galdeu, ze mauz. Ez esan, ze mauz, koma, ondo. Ondori sobran da olako. Orduan, bueno, da, ez dakit, tripetatik itzeitea, barrotik itzeitea, sinceridadea baita. Jendea ez da bate sinceroa sentitzeunakin. Eta ni jun behar baldin bat, nabarmena da, begik horrituta euskat, neharrindet, kalean hola jun behar bat, hola jungo naiz. Eta, bueno, izango naiz gutxiitako bat, herri honetan ez dana makilatzen, ez noa makilatzea hau tapatzeko ez noa kareta bat jartzea, hau ez da antzerki bat itia. Orduan, prezio badago, inakilean nahiko antzerki intzun, bere sufrimendua tapatzen, da etxea junda ikustezun zertzeon horrez. Orduan, hau, soedondo gutxitan gertau zen, hola erabaki hau hartzea. Bateze, erroduntasunan abarmena da itzer. Bueno, aurkitzezunean daukazu impotentzia, daukazu frustrazioa, esatezu nire erruz gertau da. Ez gaina bere ez dakize, lanki, pertsona batek inguru zabal badauka, baina erroduntasuna sentitzezun oso modu esklusiboa. Ni behintza pentsa nun, hemen fallauna ni naiz. Eta hartu nun dana niretzat. Eta momentu batean, banoa, burua. Baina kontu honitzen, momentu latzaietan etxeritxizan lehenengoak, erroduntasuna sentzezula. Eta bigarrenak, eta hirugarrenak, eta zian, justu, behagandik gertuen egon zianak. Bezperan, bion lehenao, gehien saiau zianak, han behakin egoten, eta bere buru egitziena barkatzen. Eta, bueno, nahi zein lagundu zian, batzutan, hemen bado bizilagunak, gaizki sentiu zianak, errudun, ez zinizatu lako lagundu. Bueno, niri ertzain bat lagundu zian. Eta hau, itzen genu luz eta zabal, ez? Nik eskarrak eman dizkiot, bera etxea etorri da. Asko unkitzen nahu gai honek, ez? Hogeita zazpi urteko emakume bada. Bera egun zen, goiz hartan, iritsi lehenengo izan zen, eta dena juntzienen azkena atea zen atetik, ez? Bueno, begira jozu, batzutan esatea, momentu oportunan laguntzea dela, erabat laguntzea, ez? Bueno, psikologian lizentziatu da. Eta aitortu zian, pasazula goiz guztia guri behira, entzuten, nik ikusten nun zeharka, etziala begiri gainetik entzen, eta barruako esate omentzun, ez, gaizke etxate, hau ez da hola, zuek etxate errudunak, ez zeate errudunak. Eta pasa omentzun, goiza, aber nola esango dut, ez? Bueno, esantzun nahi izan zen, oso modu kontundentia, baina oso modu argilean, juna horretik bira gauza bat esan behar dizut, zu etxea erruduna, intzian hola. Eta hori entzun behar nuen momentu hortan, eta esatean bera ere ez. Berak ez du hauin inorri minen bateko. Hau da gaixotasun bat. Eta hemen gauden danok euki dezakegun gaixotasun bada gainea. Hori pentsa gola dela, Orduan mesedez, bizi zaitez erroduntasunik gabe, hori ez. Eta denoi behirautu zigun, buelta manda juntzan,
Eta nahi momentu askotan horrek laguntzeit. Osea, goizaldea esnatzen nahi zenean, osea, erruduntasuna dakadanean etortzen dalako, osea, norbea da beburuan etxaik handiena, etortzeit emakumenen begirada, emakumenen hitzak, eta gero behakin hitzein da, ontat sakondu degunean, bueno, ikusten da hori dela, ez? Zuk ja ez daukazu gutxi pasatzaizunekin, da gaina errudun sentiu behar dezu. Ez dauka kabidaik, ez. Eta ulertzen saiatze baldin naiz eta gaixotasunan prozesua ikusten ba eta zenbait gehiago dakian horri buruz, nabarmena da errudunik ez daola ez bea eta ezin buruko inor. Behin elkarrizketatu nuen bere buruaz beste eginda senide bat galdu zuen pertsona bat duela ez hainbeste denbora, eta hark esaten zuen gertara hartatik aurrera berriro ikasi behar izan zuela bizitzen zerotik eskema guztiak apurtu zitzaizkiola eta berriro ikasi behar izan zuela bizitzen. Holako zerbait gertatu eta gero nola jarraitu bizitzen, zein da aurrera egiteko heldulekua? Egia esan nire lanbideak ikaragarri lagundu ditu, beti esan izan duet, eta momentu askotan karga bezala sentitu beten bezala, ez? Badirudi umoregile izatean beti umore honez egoteko karga hori daukezula. Eta hori da orain arteak utxieten aurpegia, ez? Aitziber beti dago parrez, aitziber beti dago umore honez, eta aitziber beti dago barrea eginarazten. Eta bueno, iruditze zait sanoa dala, batez ere nire buruari zor diodan zerbait dala, pixkat hortik jeitsi ahal izateko aukerak ere eukitzea. Barre eginarazteko nago nire lanbidean, eta ikaragarri maite deten zerbait da, eta ikaragarri ondo sentierazten hauen zerbait da, baina ez nago beti parrez, eta ez da ezer pasatzen, ez nago beti umore honez, eta ez ezer pasatzen. Eta, ulertzea nik ere baditu dela nire hauskortasun momentuak, eta nire heldulekua hori izan da. Pentsa ze txorrada dan, eta ze gauza txikia ematen duen, nire heldulekua bai izan da nire buruari permititzea beti parrez egon beharriz izateko karga hori. Ondokoen babesa jasotzea. Azken finean, heldulekuri garrantzitsuenak azkenean dia zure mina ulertzen duen norbaitekin egotea. Nire helduleku garrantzitsuena betidanik izan da gaizkaren ama. Pentsa, zure mina ulertzen duen pertsona batekin egoteak ze lasaitasun, ze askatasun sentsazio ematen dizunez, lasai soltatzeko garaian. Eta aldi berean, frustrazio puntu bat ere izan da, ze nik pentsat gero minaren eta doluaren bidean ere, badago beste gauza bat oso venenosoa dela sufritzeko legitimazioa sentitzea, ala ez sentitzea. Eta nik gaizkaren amarekin egon bakoitzean sentitzen nun, nola baiten eola legitimatuta sufrimentu hortarako. Ze beti pentsatzen nun, joder, nik mutila galdu dut, baina emakume honek bere semea galdu do. Zein naiz ni bere besuetan kontsolamentu eske egoteko, ze beak launtzen nindun eta beak goixatu izana urte guzti hauetan. Orduan, pentsatzen monstrua hundidan, osasun mentala, bikotea galdu dezu, bere buruaz beste indulako, galeraren dolua daukazu, baina baita errodun sentimentua ere, eta zu lasaitzen edo zuri laguntzen ari dana mutil horren ama da, eta aldi berean etzea legitimatuta sentitzen, bera bezain beste legitimatuta sentitzen sufrimentu hortarako. Osasun mentala monstrua handi bat da, osasun ez mantentzen ez balima da. Orduan, benetan nahi dut jendea konturatzea zenbaiteko garrantzia duen gizarte sano bat eraikitzeak, baina sanoa bere osotasunean, ze azken finean heldulekurik gabe geldituko gea bestela. Eta, eske arazo oso larria da. Bueno, heldulekuak oso gutxi, zuk esate dituzunak Aitziber. Inguruko jendea, baina inguruko jendea entzuteko eta hitzeiteko prest da horna. Ez daudelako denak prest hortarako ez. Ni egun hauetan lehen gerra aipatu duzu, hizketan aitu naiz familiko batzukin, gure amonai nik beti galdetzen dion gerran nola bizizian, zeitezu gerran amona. Egunero nolakoa da bizia, esatezian. Gerran inber da jan, lo eta esperantza euki. Eta egun hauetan nik kontuatu naiz, nire zerbitzu minimoak horiek diala egun askotan. Osea, lortza bat jatea, aldan bezala, aldan urrian jan, ez da erresa,
loitea aurrekoan batek esaten zian, etzaiola Joakin Sabina gustatzen, baina azkenen arrazoi izango gula, ez? 19 egun txarrak eta 500 gau. Osea, eguna menderatzen zu, baina gauak oso latzak dira, ez? Orduan, loitea ere astora egiten da, eta osasun mentalan oinarritako bat ere bada. Zuk bizi dezun hau dana prozesatzeko loin behar dezu, eta justu loa zailtzen zaizu, ez? Eta gero, esperantza edukin behar da. Esperantza edukin behar da, hasieran daukazu babes ikaragarria, nik ez daukat kexaik, herri honetan ez daukat inolago kexaik, ze babes sentitzen duten ze laguntza, baina hau ez da epe motzeko zerbait. Badakit 3 urte barru jende gutxiago egongo gala, eta nik igual urte batzu barru jakintzazu beharkoet laguntza gehiago, ez? Nik aita galdu nuen, 24 urte nitulanik, eta beti esate ziaten, aita galdu dezu, eta esaten nuen, ez, aita ez da galdu, aita bakin undaun kanpo santun, galdu launak inditut. Laun asko bizkarra eman ziaten, ez? Orduan, badakitu baina ere, hasierako aparrontan badagola jendea, baina gero ez dela egongo, ez? Jendeak ez dizugan hartzen, hau da, hau batzuk ikuste dute doluan etapak, ni oso nerviosa jartzen naiz, azte zaizkianean doluan etapak esplikatzen, ez? Ja prozesu hitza entzuteten, ja pixkatola, pixkatxerria iteit. Jendea iruditzaio hau belauneko ebakuntza badala, ez? Hau da, zauri badaukazu hasieran, gero rehabilitatzea zoaz, hau da, psikologoan zoaz, baina gero ja irriparrein behar dezu berriz. Eta deno dakiu belauneko ebakuntza askotatik jende asko betiako erren gelditu ala, ez? Orduan, ez da hola, ez erabili similoiek. Ni hona iteke ikaragarri gaizki, urte asko pasata gero, ez? 22 urte diagure ite hiltzala, nik liburu orkestu nun egunean bajoi bat eukinun, beha izkinen nion, da etzulako irakurriko 22 urte. Bai hontzan jendea esan niona, eta juzgatu iten induten, ez da posible, eta baina zeiz esaten da. Bira, haize hartzea bialtzeko doai hau berria da, Iñaki Ilgeroztik daukate, azaroan eukizan manu, haize hartzea bialiko nitun baitare. Oso gaizki sentitzen itzan, hauek zeatik juzgatzen haute hola, nik gaur nago oso gaizki. Eta gero juzgatzen zaituzte baita, parrezik uste bat zaitu, hau ere hola da, Suposatzea guain oso gaizkion behar dezula. Eta guk, eren egun askoetin irratxa egin genuen, da algaraka bukau genuen. Nehar saio potente bat genuen, da gero parra egin genuen, ez? Zeatik ez? Orduan, besteen begirada hori, ez? Piskat, hortatik askatu behar dugu ez, bate libreak, besteen begiradak zenbateño kondenatze gaitun, ez? Orduan, nik sensazioa badukat piskat prebentzio egoera batian jarrita, heldulekoak ez diala asko izango, ez? Ez daukat espektatio bat, helduleko asko eukiko ditudan, nahiz dagoen badakidan badaudela, baina, ziurtasun hori ez daukat. Eta, orain Agustin Erkizia gainera etorri da gaur azpeitira, bera elkarrezketatu nuen duela urte batzuk eta gogoan geltu zitzaidan esan zidan gauza bat. Norbait bere buruaz beste egiten duenean, haren gertukoei gelditzen zaien edo haren gertukoek bizitzen duten sufrimendu maila, ez dakiela berak esaten zuen sufrimendu maila gorena ote den, baina berak konparatzen zuen sufrimendu hori kontzentrazio esparruetan bizi izandako jendeak bizitzen duen sufrimendu mailarekin, ezta? Begira zenbaterainokoa izan daiteken zuen egoeran dagoen jendeak bizi izandakoa. Uste duzue sufrimendu horri aurre egiteko laguntza profesionala beharrezkoa dela? Dudik gabe. Eta lotxagarria da gaina ze egoeratan gauden, gaur egun, nik terapia asko indet gaizka hiltzanetik, nik ansiadea handiak euki ditut eta oraindik eukitzen ditut, eta ez dit lotxarik ematen gaina kontatzeak. Nik gau osoak pasa ditut botaka ansiadeagatik, eta nik psikologo pribatu bat ordaintzeko aukera eukidet, baina jende askok ez dauka aukera hori. Zatik ikusten dugu lujo bat bezala, ez? Bai, ni terapiara joten naiz, niretzako lujo bada, eta nik ordaindu daiket, baina jende askok ezin ordaindu. Bada garaia ja honi beste buelta bat emateko, baina bada garaia benetan beste buelta bat emateko. Jende pile bat gerturatu zait esanez sare sozialetik gaina beti pribatutik oraindik ere lotxatzen da jendea. Nik ireki ditut lehioak nola esan dut, niri hau gertatu zait eta laguntzeko prest nago, baina jendeak ia pribatutik idazten dit esateko horla eta hola nago ez daukat dirurik terapia pribatu bat ordaintzeko eta txanda eman didate hemendik 4 hilabetera. Lehengo ama batek esan zidan, 8 urteko alaba daukala depresioarekin, pentsatzen dula bere lagunak eta bere familia hobeto egongo liratekela bera gabe, 8 urteko alaba batek. Eta
psikologoarekin txanda eman diote azaro bukaerarako. Esplikatu jazue nola kudeatu daiteken hau. Ze ez dago bide, nik benetan esati zuet eta normalean oso baikorra naiz, baina ez dago ez dut ikusten esperantza itxaropen bat esateko, bueno, pixka bat aigea gauzak bideratzen eta lortzen aigea helburu batzuk. Ez dakit nondik ekin beharko genioken honi, nik aldeten neurrian salatzen dut egoera, demen denok gauden bezala, salatzen aigea egoera errealitate bat, baina iruditzen zait benetan urgente hartu beharreko zerbait dela, ze gauzak ez doaz hobera, justu kontrakoa, pandemiak kriston eragina izan du batez ere gazteengan, eta iruditzen zait begiak ireki behar ditugula, ze jentea bestela bidean galtzen aigea, eta ez da bat ere naif, ez da bat ere positiboa, ez da bat ere itxaropentsua, baina hori da nik ikusten dutena realitatea. Bueno, bi mailatan erantzun da, bat gure mailan, bai guk behar dugu, lehenago geroago, nik ez dauka zalantzaik ez. Eta gaina, uste, lotxe gabe esan behar dela hau ere, guk normal esan dezakegu dentistan gana nijoa, bilar podologoa dauka, edo osteopatan gana nijoa, baina psikologoan gana nijoa hori jende gutxio ezagutzet, esaten duna lasai. Zesanik ez, psikiatrana noa esan behar baldin badezu. Hori, ja, neurtuko nuke zenbat dian hori esateko gai, ez? Orduan hor, ja, gizarte bezala arazoa daukau, Horrek naturalago izan beharko luke askoz ere. Eta gero, gaixotasun hauen kasuan, bueno, nik gaur esan diat hemen udal ordezkariei, ondo, borondate hau, ondo daukaun gogoa, baina honek ez du ezertako balio. Osea, ez du ezertako balio, hemen bailara honetan psikiatra bat dagonean, Azpeiti, Azkoiti, Zestu, Beizama, Errezil, Iñaki handik astebetea zeukan psikiatra. Handik astebetea. Kabezerako medikoak oso ondo intzun lan, Nik ez daukat bere kontra ezer, eta aitortzaio eta intzun esfortzua. Berantzat ere oso frustrantia da. Nik neuk ez daukat kabezerako medikurik. Hemen Agustin, Xaber Lertxundik barkatu esan zunean, lehen arretara juntzaitezte ez da, kabezerakoak lagunduko izue. Bueno, hemen Azpeiti arrasko zaudete, nire medikoa Amaia Arrut izan, ez daukat medikurik. Ni junko banintz bihar zure modun ansiedadiakin, atendituko nau tokatzen zaidanak. Urrengoan beste batek, zerotik hasita esplikatu beharko jo dana, ez? Orduan, hau eskandalo bada. Gaixotasun honek provokatuko balu depresioa zain naiz, itxu gelditzea, kalean itxu pila bat ibiliko liake. Eta horrekin asaldatu ingo ginake, ez genuke onartuko inolare egotea oftalmologo bat bakarrik. Eta, bueno, ni badauzkat nire kontrobersiak ere, psikiatriakin, pilulekin, bueno, hor badago beste gai bat ere hitz egiteko, ez? Baina ez da ematen zerbitzu hori. Orduan, nik uste benetan honek eragin praktiko gutxi ondo dago hitz egitea, dudigabe denoi laguntzaigu, ezik eta emozionalean asko daukau egiteko, baina maila praktikoan ez du zertako balio. Jende hau, astero, ambulatik aurrean konzentratuta, igual lortuko genuke beste psikiatra bat, edo beste hirugarren bat ere ez. Eta pertsona hori nola idan lanian, eta ze estres egoera jasaten duen, behantzat ere, bere osasun mentalantzat ere oso arriskutsua da hori. Orduan, profesional hori ere zainduen behar da, tortako baliabideak eman behar dira. Orduan, hau zeinek erabaki duen, murrizketa hauek zeinek egitea erabaki duen, gora behiratu behar da. Orduan, jendea pentsa dezala zein ematen botua, eta murrizketa hauek zeinek erabakitza ditun. Gure biziakin arriskuan, gure biziakin jokatzen nahi dianik ez daukat batez zalantzaik. Eta privatizazioa gertatzen nahi da. Panoramoenen aurrean, zure burua ebiratu behar badiozu, ni jendea ezagutzen dut prestamoa eskatu duna, tratamendu psikiatriko bat pagatzeko. Eta zorpetua da ona, hori ordaintzeko gero. Orduan, realidade hau gertatzen nahi da. Eta hemen nahi geha bestaldea begira, itzain bai, eta ondo daude jardunaldiak eta leloak oso politiak dira, elkar zaindu dezagun, maila praktikoan jetxitakoan ze esan nahi du horrek. Panorama negargarri badaukagula. Azpeitiko ambulatorioan 3 familia mediku falta dira une honetan. 3 falta dira, bat neria da. Baina, hori da lehen arretako leku askotako egoera. Eta, gai honi lotuta depresioaz hitz egin nahi nuen baita ere, aipatu dituzuen lehen gauza batzuk. Depresioa izan hori da suizidio kasu gehienen eragilea, naiz eta ez den bakarra.
Zuk Garbine gertutik bizi izan duzu Iñakiren bi depresio bizi izan dituzu gertutik, eta zuk ere Aitziberra aipatu izan duzu zure bikotekide zenak gaizkak bazituela depresio zantzuak. Zer da gaitz honen atzean ezkutatzen dena? Ez nuke jakingo esaten zer dan zehazki, bada nolabait gizarteak exigitzen dizuna. Nik gogoratzen naiz gaizka bere lanpostuan etzeola gustoa, etzeola lasai, ez? Eta iruditzen zait inork ez geniola lagundu zentzu hortan. Badirudi lana eukitzea eta arrakasta eukitzea nahikoa badala zoriontsu izateko eta depresiorik ez izateko. Eta pentsa ze astakeri esaten nahi nahi zen oentxe bertan, eta horrela sinisten da oraindik ere kasu askotan. Nik orain dakidana jakin izan manu, igual beste modu batea lagundu ahal izango nioke gaizkari. Momentu hortan ez nun jakin. Depresio baten atzean ez dakiz zer egon daiteken. Nik uste kasu hortan bazegola autoexigentzia maila handi bat. Kudeatzen jakinetzan autoexigentzia bat, ez berak eta ez bere ingurukoek. Eta orain jaren naiz erruduntasun batetik baizik eta norbeak eukidezaken erantzukizun batetik gauza bat da errua eta bestea erantzukizuna, eta iruditzen zait garai hartan izan genula nolabaiteko erantzukizun bat eta igual ez genula jakin ondo eramaten. Nik beti esan izan dut asko eragiten ziola inguruko sufrimentu guztiak, eta ez nun orain jakindet ikusten hori dana baita ere. Gogoratzen naiz, bazeola neska bat medula trasplantea behartzuna gaixo zegoelako, gaizka izan zen lehen apuntatzen, etun ezagutzen neska, medula transplantatzeko. Gogoratzen naiz kaletik jun eskaleren bat kalean lotan ikusi, eta oraindikan urrengo egunean galdetzea, ondo ingo zun lo, da nun jango zun. Osa, zan denbora guztia preokupatuta inguru guztiarekiko, eta sensibilidade ikaragarrizko horrek iruditzen zait norabait eragina izan lezakela. Baina, sensibilidade hori ulertzen ez duen gizarte bat da igual detonantea, ez? Zatik ez dugu ulertzen pertsona bat auskor sentitu daitekela beste batzuen sufrimentuarekiko, bere sufrimentu propioarekiko, ere lanean ez nago gustora, baina kriston enpresa da, baina ez nago gustora. Ez da ezer pasatzen ez, gustora ez bali marago, zeatik etzun erabaki, jazta lan hautzikoet eta jazta ez da zer pasatzen. Bada norberaren sensibilidadea, baina oroar detonantea edo arazo nagusia da sensibilidade hori ikusten, ulertzen, baimentzen ez dakien gizarte batena, eta hor berriro osasun mentalera noa, ez dago osasun mental bat, orekan mantenduko gaituen osasun mental bat zentzu hortan. Ez da erretxa, hau ez da simplifikatu liteken gauz bat ere, eta komplejua da. Ni bere medikuakin, Ainhoa Egibarrekin hitz egin da, elkarrizketa oso interesgarria izan zen. Biok ados geunden, hemen ziatik eduki dezakegu, giltzurrun bat gaixotu indaiteke, birika bate bai, baina burmuina ez. Burmuina iriste ganean, ez. Hori zure kapritxoak dira, zuk nahi dezulako zaudeola, ez. Hau gure ordenagailu zentrala baldin bada, eta hemen ordenagailu ikonenak ere blokeatu egiten dian oizean behin, zeatik ezin da hori gertau, ez. Eta berak esaten zian oraindik, espezialitate hau oso hasi berri bezala dagola, ez. Eta psikiatrean bertan ere badaude korronte asko, eta askok aitortzeute, oraindik ez da gigula asko burmuinean ze gertatzen den, ez. Orduan, tentazio handia da, askok esate izue, genetikoa zen. Klaro izan zun gaztetan, da joera zu, da horreatik izan da. Eta beti horiek helduleku faltsu batzuk ez, zu konsola zaitezkena hori pentsatuta. Baina nik genetika baino gehiago pentsatzeta epigenetika dela, eta epigenetika da zu inguratze zaitun guztia eta ze bizi estilo dara mazun, ez. Eta ansiedadea, depresioa, insomnioa kasu hontan, ez? Horiek baldin badia behintzat pilulak hori tratatzeko izatea, ez? Hori astora dezakena emozioa da. Eta da, bakoitzan eziera emozionala, hori aurtzerotik hasten da. Lehen esan dugu hemen ume hitzaia lan herriten uzten. Ze mania da hon, umea lehen balen isilaraztekoa, ez? Eta zesanik ez mutila baldin bada, mutilek ez duen errikiten. Eta gero zotinkai baldin bada eta oia eskandalo bada.
ezik eta emozionala horraztea. Nahi ez etorri gauza hundiekin ze ondo elkar zainduko deu, eta gero ume etzaione harriten uzten. Osa, adibide praktikoa jarri behar ditugu. Orduan, netzat pilaketa bat ere bada. Eta gero, noski, mina pilatzen jutea. Eta frustrazioak, eta ezinak, eta hor lan mundua dago, noski, autoexigentzia. Baina baita urteetan pilatzea izkitzun desengainuak ere ez. 10 urte dela gaixotu zanean, hori, esageratuitek, berak batzeukan fenomeno bat hiperakusiana, eta hau gaitzak ekarri zion zerbait da, zarata txikienak ikaragarri molestatzen zion, da sofritzazun, Iñaki zarata deitze zioten batzuk ez. Hau, eskandaloa da, eta bere inguruko lagunak zian, eta lagun horiek desagartu intzian asko eta asko ez. Orduan, bere onduan egotea hor, etzan errexea izan, prozesua luza izan zen, sendatu zen, eta buelta eman zion, urte oso onak pasazituen, ospatu egin genuen, sendatu zanean ez. Eta orain gontan etorri danean berriro gaitza, izan da oso goza harrigarri bat, ostra, nola, jendeak esate dizu baino zeatik, dena zeukan, bi liburu bat eitu, ondo, baina bikotean jendea zuta sospetxa eitu, klaro. Zuk zeo zein dezu gaizki, eta hor jendeak apunta eite zaitu, nahi gabere. Nabaitzazu hori. Orduan, esatezu, ez dakiu, beak ere etzekin, harrigarria ematen du, ez? Ez dakizu esplikatzen. Baina oso gaizki zaude, batean ez tezulo egiten, ansiedadea geota handiagoa da, eta ansiedadea ez da, ansiosa nago, ez barkau, ansiedadeakin, 18-15 tensio daukazu, ansiedatake batekin ezin dezu egon, ezin egon ikaragarria da, eta nik 2 aldiz eman larri aldita, ez? Eta medikoak esan zion, zein dezu, diskutio baten batekin, ze pasada, ez, batean siestatik ez nauzan hola, eta ematezun, hola, eman bertzik, eta beste batean izan zen meditatzen nahi zala. Eta bera, saiatzen zen, esaten zian, bera, honekin anxioletiko gutxiko hartukoet, lortukoet meditatzea, behun batean meditatzen nahi zala, etorri zitzaion gauza bat, ez dakigu zertzan, beak ezintzun esan, medikoak esan zion, berkau, ez da ansiedade hau paniko atake bada, ezin dezu medita begoera hontan, ez? Orduan, beira, depresioan oraindik bizi izan dakoakin, da ingurun ikusita, ez dakit oso ondo zer dan, ez dakit, ez ausartzen esaten. Eta gero, momentu gogorrak eta txarrak bizi izan dakoan, pentsatu baita, egia dela, hau edozeine bizi dezake, edozeinek. Eta ikusten baldin badezu ez zeuengan o ingurukoengan pilatzen nahi dela lo falta, ansiedadea, eta ikuste badezu handi gutxira ideia ikaragarri beltzak, beak sakoneta beltza esaten zion, sakontzea iristezan oso behera, eta esaten zianik sekulako burua daukategia da, inteligentzi ikaragarri bazan, baina honeako bezala txarreako ez. Eta bera txarreako noraino ni joan. Orduan, nik harrimen handi batekin, bildurra handi batekin ere ikusten nuen hori ez. Hoxe, ezin zute erantzun zer dan oso ondo depresioa, ez dakiteta. Baina aipatu nahi zenuela bideo bat Iñaki askotan jartzen zuen. Eskertzea izut. Berak, esplikazioak ematen nekauitea bat ez. Eta badago bideo bat, etxakundakoan Googleen sartu, eta ikusi, osasunan mundu erakundeak egindakoa da, eta konparatzeu depresioa txakurbeltz batekin, ez? Hori bideo hori egindunak pasadu depresioa, ez daukat zalantzaik. Oso ondo ina dago, Googleen sartze bat zue perro negro depresion, azpititulak badaude hizkuntza ezberdinetan, oso motxa da, eta balio ulertzeko, eta beak askotan egiten zuen, zemuzago eta bideo hori bialtzen zion jendia ez. Eta hori ikusi, eta berehala ulertzen zuen jendia, jende horrekin gelditzen zinean, ikusten zalako ez, kalidade humanoa nun dagoen ere, balio du neurtzeko, orduan ikustazue, txakur beltza, osasunan mundu erakundea. Aukera daukazuen bideo hori ikusteko. Jarraitzeko, hau galdera pixka bat xelebrea, baina Garbinak aipatu zidan galden ezakeela. Badakizue bera sendabelarren munduan aditua, bera aktorea eta umoregilea, baina biek zuzenbidea ikasi zuten. Lotxa emate honek, hau esateak. Baina, ez duzu sekula horretan lan egin. Ez. Beti esan hori de Federico García Lorca ere zuzenbidea lizentziatu esan. Bera, balio baizu baitzu behar. Entxe dago, kuadroan. Ez nik hau intza aipatu nahi dut, gizarte bezala zer xepaitzen dugun osasun mentala. Tortako erabili nahi dut, ez? Nik karrera guztekotan egon nintzen, asignatura bat kateauta giltu zitzaialako, 6. konvokatorian aprobatu nun, Itziberrek esan dit behaire asko kostatzen zaiola. Asko. Zuzenbide prozesal penala. Eta hau da, norbait epaitu behar danean, zer euki behar da kontuan, ez? Hau da, zer ikusi behar du epaileak, zer fiskalak, zer abokatuak, eta prozedimendu hori dana. Tortura bada. Noiz bai zuzenbidea ikastea norbait animatze bada, prozesal penalakin prepauz zaitezte.
Horrekin nahi geltu zizaian buruan, ez juzgatu. Zuk ez dakizu historia guztia. Eta historia guztia jakintare, beti ez dakizu garbi, mangozun sententzia hori zuzenekoa dan. Eta sententzia hori apelatu inlitzek, ez dagoelako garbi hola dan. Orduan, kasu hauetan, jendeak juzgatzeunean hain errez, ez? Eta hain modu mingarrin, eta hain modu gratuituen gaina, esazu, zuk etxean ez aldakazu nahiko lan, favorez? Osa, ni hola juzgatzeko. Bati esan diot, bera, baukazu nahiko lan zuk ere juntzaite launtza bila, Osa, ni jungo naiz, baina zure bai, Bueno, netzat, zuzen prozesalian dena dia puntuak, nik 3 puntua dauzkat. Bat, ez juzgatu, bigarna zailagoa dana ez juzgatu, eta 3. ez juzgatu favorez. Teon, isilik. Ez dakizuelako, eta zue pertsona baten dramai buruz ez badakizue, osea, azokan ikuste bazen uten, eta ze ondoinak ize graziosoa zan, ez dakizue hori, bere biziaz ez dakizue zerre. Nei ze mouz galdetzeian pertsona izate jo, zenbaden boda daukazu aitzeko. 5 minutu bada, ondo nao. Ordula orden, bueno, eta ordu bete, zuk depende nola hitzeiazun jakingo dituzu gauz gehiago, ez? Orduan, bueno, hori da, zuzenbideak ikuspegi eman zian, beste zerrez. Baina, bueno. Bai, justu, beda, zuzenbidea nekin ikasizun bat hemen dago, ez dakit olatz. Igualateako horretxe da, junda. Beda, zuzenbideak eman diten gauza honenetako bat da, jakitea, entzuten beste aldean jartzen eta empatia moduko bat desarrollatzen agurogi epaitzen hasi aurretik. Nik ez dezekula hortan lan nahin, praktika batzuk initun benikasinen notaritza baten, eta nire lana zan, pentsa ze gradu neuken nik abokatu bezala hitzeko, kliente bat ateatzen zan bakoitzen, notarioak esaten ziten, imitale. Ordu nik imitatu egiten, hoxe izan zan ere zuzenbideko paso guztia. Ordu nire antzerki egiten. Baina, kurioso izan da, zure hortik pasatutakoa zehala jakitea. Bai. Beraz, epaiketa kontuak etzaizkizu oso ondo ematen zuen. Ez, eta epaiketa profesionala da hori, baina simil moduan erabilken dezake gure bizitzako eta favorez ez esan. Beste bat ez bakizu benetan nola ez esan ondo da honik. Ez dakizuta. Zein errez hartzen garen beste bizitetan? Gero iruditzen zaidala eskoa garbitzeko modu bat. Nei jende asko esatei behin da berriz, garbine ze gogorra zean da, ze baliente zean da, iruditzen motxila astun badala hori, Osea, nahi ez jarri gogorran eta balientean motxila. Askok, kontuatzen naiz, bereik eskoa garbitzeko modu bada. Hemen, daun pertsona batek esan zian hori, eta eskertzaiot hori esan izana, porque hala da. Osea, beraientzat lan bagutxio. Bira, zu zein dartsua zean, zu bakarrek ingo dezu, eta ni banua ez. Eta hori ere badago. Orduan, etiketa horiek ez jarri. Indartsua bezala, haula izan daitekelako pertsona, eta izan behar dulako gaina. Orduan, bueno, inakik itezun hankak lurren saion esate zuten ahala handia da, eren egun esate genuen ezina handia da eta mina handia da. Orduan, bueno, hori dena ikusi. Bai. Eta, bueno, hau ere garbinek esan zidan galdetzeko, nik ere ez naukan hau galdetzeko asmorik, baina esan zen idan, pixka bat, tragedia batez, edo, bueno, kontu nahiko ilunak aipatu ditugu hemen, baina oso modu argian eta oso modu aberazgarrian. Baina esan zidan galdetzeko ea dena hain tragikoa otzen alako zerbait gertatzen denean, edo ote dagoen argizpiren bat, zerbait positiboa mendik ateratzerik. Ez daki nola ikusten Nik egida beti daukadala joera humorerako, eta ez da benetan erabakitzen duten zerbait, baina badaukat joera. Eta tragedia hontatik atera deten gauzarik onena da, eta nola bain nire profesioarek ere ematen dit, nire profesio azken finean antzerki gintza da beste azal batzuetan sartzea, ez? Besteen azalean jartzea, eta hori da niretzako antzerkia. Horregatik maite deten beste antzerkia, eta horregatik da hain terapeutikoa niretzat. Orduan, besteen azalean jartze horrek ematen didan empatia, tragedia hontan izan da oso lagungarri ulertzeko, eta bakarrik ulertzeko. Eta ulertzen ez dezuna ez epaitzeko, ez epaitzearena bereziki garrantzitu eritzen zait. Leheno, komentatu dezunean, zemuz ondo galdetzen dutenean, bada beste galdera tono bat, eta hau askotan esan dut, baina da kaletik datorren jendea, eta galdatze izuna eskutik helduz. Zemuz zaude, eta ja...
eske ja behar zaituzte gaizki nao esatera, ez? Eta igual justu momentu hortan ez zaude gaizkita, ez da ez pasatzen, igual momentu bat pasatzen nahi egun hortan, barre zaituzea eta zeatik hori ere zigortu behar digute, ez? Orduan, zemuz galdetzen dezutenean, galdetu normal, favorez. Zemuz zaude, horrek ez du launtzen ez ere. Bakit egia da zaila dela, ez? Ematen nahi handatu guzti horiek, igual ja jendeak esango da. Bueno, bai, ez dakit nola laundu. Baina eske hainbeste gauza txiki die, bueno, nik humorerako erabiltzen dut hau, ze benetan gertatzen den zerbait da, baina tragedia honen barruan ere helduleku horiek badaudela adierazteko, eta, bueno, nahi asko lagundu dit, eta egia da urte asko pasadiala, baina asko lagundu dit besteen mina entzuteak, eta hori izan da azken aldi honetan, Osea, badirudi nik ahoa iriki dudanean, belarriak ere iriki ditu dela, eta behiak ere iriki ditu dela. Eta eskerrak, ze nahi zu entzuteak adibidez, kriston lasaitasun sentsazio ematen dit, badakit kontradiktorioa dela, ze badakit zein dan zure mina, edo imaginatu dezaket gutxi gora bera, baina lasaitasun sensazio ematen dit, ze komunidadean bezala sentitzen naiz oso frikia dagoela esatea, eta igual bada pixkat sektarioa edo, baina netzat sendagarria da. Bai, nik etxan ikasen nuen abandonatutako txakurrek elkarra ezagutze dutela. Eta hala da, usai hartze jozu ez. Bueno, gauza onak esateakoan, gizakia, harrigarria da, bitxo sospetxoso bate bagea, aldi berian. Baina, bueno, han atzamago pertsona bat, nik umore beltza konpartitu eta asko. Eta, inigoan sorregik egin zunien bere irakurketa, askoi pixkat molestauta nahi intzian, baina nola hindu hainbeste humorekin mutilo honek, ez? Aizan kontatzen, bere buruaz beste egiten nola saiatzen aritu zen, ze idea barruntatzen zituen, eta gaina humorez kontatzen, gola asko eri oso txokan daite zitzaien. Bueno, bani, aste hauetan humore beltzi gabe, okerrago pasako nun. Eta WhatsAppen ibiligea olako gauzak bialtzen, ez? Gure etxan, aitak zuen humore beltza hundia, eta pentsau nun behar hola hilda nahi betiako jungo zitzaiala, eta ikusi nun ez ez? Inakik ere sekulakoa zeukan. Orduan, egoera batzuk izan dira hain tragikoak, hain gogorrak, baina hola arroska pasa bezala egiten da, eta parregure emateizu. Eta esatezu, ostra, bira honek grazia egitei, ez? Bera egiadiaz, bere lagunek idatze zien eskela aura, eskela hark ez dauka prezioik. Osea, behai adarra jotze zien eskelan, ez? Eta hori, gure amak irakurri zunean, urrengo gunean, irakurri zuen da, parrez hasi zan, desan zen, ezin de parrekin. Eta zen nion, bueno, ama intzazu parre, porque behare guztu egongoa eskela honekin, ez? Eta ondia hola, humore beltzeko gauza, kontuatzen jo gai naiz parre egiteko. Orduan, sentio batean egia zure biziak gelditu itea, esatezu, nola arraio bizi behar dut, etxe ondako ustasuna, isiltasuna, hori dena dago, baina ikustezu zure beste parte batzuk ere segitzeutela funtzionatzen, ez? Eta aurrera zuazela, eta, bueno, nire, bira gaur, sendabalertaz ez hitzeitea raroa itezait, hitzaldiak eman izan ditut. Orduan, bueno, segitzen du, ez? The show must go on, segitzeu aurrea show honek, erabatea, bai? Eta, bueno, jendean aldetik jasotza dituzun gauza harrigarri horiek, ez? Ez dakit, aurrekoan kanposantura unitzan gure zazpigarreneko bizilagunakin da, ze momentu hon pasagen nun bilakan? Eta esatezu, kanposantuan ze humore da honez, zuloileakin, nola, ni oso ondo sentitzen naiz kanposantua junda. Eta bat emateru itzaio, baina nola garbine kanposanta gutez, eta ze esplikazioakoan behar dizkizut, horreko niteit. Orduan, bueno, harrituit pertsona harrigarria da, egoera honetan goza harrigarriak ikaste dituzu, eta gero, guk lau hilo ditugu, adin oso diferentatakoak, 14, 10, 7 eta 3, eta bakoitzak nola biziun ere jotza, ez? Bade 7 urtekoak, ari ezintzaio gezurrik esan da, Iñaki nola hilda, zertatik hilda. Eta orduan, esplikatu jogunean, behantzat jabetza pertsona bateko hori indizakela, hundia izan da, ez? Eta ume bizta ondo, baina ondo ez egote hortan, ze gauza esate ditu, niri asko laguntzait. Eta beha da adibidez, oso gaizki ikuste baldin manau, nire onduan lasai joten dakin ume bat, ez? Orduan, nik uste badegula berez, askok eta asko kolako, egon harri bat, ez, egoera hauetan, eta gehiago trastokatzea gaituztela kanpotik. Kanpoko iritziek, kanpoko espektatibek, eta kanpotik nola suposatzean honek nola izan behar duen, ez? Orduan, utzi bizitzen, nahiko lan daukau bizitzen, oain.
utzi bizitzen. Pentsatzea Asmatuko kapauta dugu. gauden, ez neharrik egin, ez parrik egin, ostra, eske... Bai. Ez kapauta gare, Bai, eta gero orokorren, katilu bat oparitza izue, egin irribarre egun aparta izango da. Bai. Eta, bera. Bai. Presio asko dago beti ondo egoteko inguruan. Bueno, asmatuko dugu poza eta negarra ezkontzen, ez da, Garbina? Bai, parra eta negarra ezkondu Parra eta biharra. negarra poza, esan dut, bai. Bai, ez dira errexak, nunbait, baino gai izan geha, ez? Negar fuerte egin, eta hau ere, ez da korrektua, gizartean, nola, negarrez da, kajo hori, osea, izkuta zaitez, ez? Eta gero, negarrakin ze blokeo ditun jendiak. Nei, egun hauetan, zenbat aizaizkian idazten, eta asko gizonak dira, beraien lagun gizon artean ezin dutena neharrik egin, ezin dutena itzein ere inontaz unkitzen hastean ian. Eta batzuk bakarrik ere ezin dutenak, eta emakumeak ere bai, orduan, bueno, hor badukagu lan bat egiteko. Eta maila hortan hasten da, norbait inguruan ari bada negarrez ez aldein, egon geldik bertan, eta zuk problema baldin baituzu horrekin, eta ezin bazu aguantau, juntzaite laguntza eske, aber intolerantzia hori nondik etortze zaizun. Baina jasan, egon hor. Bai, ze gabezia dugun emozioak kudeatzeko, ez da.